Aurpegi bat, itxura bat, Doni Banelu hitzunen, amanek potretak tindatzen ditu. Begirada sentikoa, poetikoarekin. Nik gehien maitzen dutana da zinez nire aintzinean dudana ongi begiratzea eta ulertzen saiatzea pinturaz erreproduzitzeko. Potretak, baita Doni Banelu hitzune bere sorterriari eskainitako margolanak. Kolombian 6 hilabetez egon ondoren, 23 urteko artistak joan den neguan tindatu zituen gouache teknika erabiliz. Postakartatik urrun, amaneri, hiriaren eguneroko edertasuna zaio ere interesatzen. Erakutsi nahi nuena zen hiriaren beste ikuspundu bat, erakutsiz momentu batzuk nun hiriaren aktibitatea pixka bat mantsotua den eta beste atmosfera bat da, udarekin konparatuz. Ilustrazio ikasketak berriki amaiturik. Just some creatures from Basque mythology. Bere lana Luis Amalau plazan erakusteko aukera du dauntan, bisitariai potreta txikiak proposatuz baita ere. Sobera ongi da jendearekin kontaktuan izatea zuzenean ere interesgarria da jakiteko nola jendeak nire artea errezibitzen duen ere. Amane aparategi teleria urria arte kausitzen alko duzu hemen, gerorako proiektuak ez ditu eskas ilustrazioan edo komiki gintzan.